Hor bazaude, bidali seinale bat. Mikel? Horika bat da. Kliska bi aldiz, egiten badu, a da. Bai? Beste aldeko munduarekin hitz egitea oso zaila da. Baina Euskaltelekin Stranger Things ikustea oso erraza da. Estas aquí. Botoi bat sakatzea bezain erraza. Euskaltelek aurkezten du lauka deskodetzailea Netflixekin. Aldatu telebista ikusteko zure era.